Gaur kalera irten gara arituko kide baten atxiloketa arrazista salatzeko. Badakigu ez dela kasualitatea ez da kasu isolatu bat ere. Kontziente gara errelato hau egiturazko arrazismoak zeharkatzen duen beste kasu bat dela. Egunerokoan lege arau zein edozein poliziak aurrera eraman dezaken jarduna instituzionalizatzen duen arrazismoaren ondorioa, alegia. Atxilotutako gure kidea eskola bateko atxedenaldian zegoen, arratsaldeko 6 aldera kalean. Arituko beste kide emakume batekin hizketan eta txantxetan. Familiarekin paseatzen ari zen gizon bat emakumeari hurbildu eta ea gure kidea molestatzen ari ote zitzaion galdetu zion. Honek ezetz erantzun zion, lagunak zirela eta eskolako atxedenaldian zeundela. Galdetzera etorri zen pertsonak erabaki zuen violentzia matxista egoera baten aurrean zegoela. Emakumeak ezetz esan arren azkenean beldurra sentitu eta bikote zirela erantzun zion. Halako batean foruzain gisa identifikatu zen gizona eta jente gehiagori deitu ziela esan zien. Hala ere, eurak iritsi aurretik bikideak eskolara iritsi ziren. Handi gutxira, ordea, hainbat foruzaingo iritsi gela barruraino sartu, kidea atxilatu eta komisaldegira eraman zuten. Gau osoa pasa zuen kalabozoan eta atxiloketa gertatu eta 6 ordu pasarte ez zioten bere inguruko inori abisurik pasa. Atxilotu gisa izan ditzazkeen eskubideak zein ziren ulertzeko ez zioten aukerarik eman itzulpena izateko. Azkenean, bi pertsonaren adierazpenen ondoren genero indarkeriaren prozesua itxi egin zuen epaileak, baina beste prozesu bat ireki zioten. Nola liteke ordu erdiren buruan eskolako atxedenaldian lasai dagoen pertsona bat batean ezer egin gabe atxilotzea indarkeria matxista arrazoi hartuta? Nola gainera horretarako motiborik ez zegoela eta berarekin zegoen emakumea etengabe hori ukatzen ari zela? Zerk egiten dio polizia agente bati une normal bat egoera violento gisa identifikatzea? Zein protokolotan sartzen da ustezko emakume erasotua presionatzea salaketa jar dezan eta are gehiago berandu identifikatu den polizia baten bertsioa onetsi dezan? Jakin badakigu egoera konplexua dela eta oso zaila dela hainbat egoera violentzia matxista gisa identifikatzea. Asko baitira violentzia honek hartzen dituen molde eta formak. Gurekide emakumeak hasieratik baztertu zuen indarkeria matxista egoera baten aurrean zegoela. Une oro jaso zuen babesa eta behar zuen laguntza. Hala balitz zegokion salaketa egiteko. Urteak daramagu jardun polizialak duen jarrera arrazista salatzen. Begira da horren pean hainbat profil susmagarri eraiki eta betikotzen dira eta haiekin modu bortitz eta neurrigabean esku hartzen da. Finean profezia egikaritzeko saiakera antzu bat besterik ez da. Eurek sortzen dute irudia eta nolabait hori justifikatzeko beharra dute. Profilik zeletatuena da gehien zalatatu behar dena. Gizartea seguruago izateko aitzaki hartuta jarrera diskriminatzailea hartzen dute norbait arriskutsua den ala ez baloratzeko orduan. Horren ondorioz talde jakin batzuk susmagarritzat hartzen dira etengabe eta jazarpen eta praktika jakin batzuk jartzen dituzte martxan eurekin. Hala nola, bat, polizia gehiago egotea pertsona razilizatuak eta migratuak bibiltzen diren lekuetan. Bi, identitate kontrolak profil etnikoaren arabera. Kontrolauek egiten direla ukatzen den bitartean etengabe handitzen dira horiek eta ezin dugu ahaztu hauek legez kanpokoak direla. Gainera, egoera administratibo irregularrean dauden pertsonak atzerritarren brigadearen aurrean joan daitezela eskatzen zaie zitazio bidez. Hiru, parte hartzen duten agenten kopuruen eta formetan neurriz kanpo egindako polizia aktuazioak. Adibidez, segurtasun perimetro handiagoak ezartzea, justifikaziorik gabeko katxeoak, hizkuntza bortitza edo esplizituki arrazista erabiltzea, indarkerea erabiltzea, hau justifikatzeko erresistentzia salaketekin edo autoritateari egindako atentatuekin batera joan ohi dena eta bar. Gaur salatzen dugun kasuak argi erakusten du nola eguneroko egoera bat delitu izatearen susmagarri bihurtzen den, egitateen interpretazio diskriminatzaile sesgatu eta razializatzaileengatik. Polizia ekintzan estigmek eta aurreiritziek nola jarduten duten erakusten digu adibide honek. Gertaera horien ondorioak larriagotu egiten dira gainera deportatzeko aukera dagoenean, edo paperak galtzeko edo hauek ukatuak izateko mehatxuak daudenean adibidez. Horregatik guztiagatik, kausa judiziala artxibatzea eta alde guzti eragindako kaltea konpontzeko neurriak hartzea eskatzen dugu. Badakigu gehiegikeriak eta polizia indarkeria errotik deuzestatzeko beharrezkoa dela haien ondorioei, baina baita ere zergatiei aurre egitea. Hau da, poliziaren aktuazio arrazistei aurre egiteko atzerritartasun legeari ere egin behar diogu aurre, baita kideen etxagabetzei aurre egiteko jabetza pribatuari. Azken finean, poliziaren gehiegikeriak eta atxiloketa arrazistak salatzeko, poliziaren beharra bera salatu behar dugu, bai eta behar hau duen sistema bera.
Antola gaitezen polizia indarkeriaren aurrean. Atxiloketa razistei ez.